Bueno, ni ez naiz oso etiketa zalea, baina nire burua aurkeztu behar badut, nik uste dut esango dudala poeta naizela, hizkuntza zalea, eta, bueno, hizkuntzaz baliatzea gustatzen zaidala sortzeko. Nik uste dut gainera euskarak baduela gaitasun hori, sormen gaitasuna, hitz konposatu asko ditu, ez? Bi hitz soil elkarturik, hitz berri bat eta esanahi berri bat sor daiteke, orduan hori gustatzen zait. Gero, bueno, nik ikasi nuen euskal filologia, orduan igual horregatik datorkit, bueno, gustu hori edo. Eta, zer gehiago, bueno, gero ikasi nuen literatura masterra, eta, bueno, beti ibili naiz eta lan egin dut hizkuntzen eta testuen inguruan. 10 urtez lan egin nuen Deustuko Unibertsitatean, Bilbon, diakronia eta dialektologia uztartzen zuen proiektu baten, Luis Bonaparte korpusa deitzen dena, eta gero, bueno, hori bukatu zenean, justo linguistikan eta hizkuntzalaritzan lan egin eta gero pasatu naiz beste muturrera, beste aldera, eta orain literaturaren arloan egiten dut lan gehien bat, irakurketa klubak dinamizatzen, idazketa tailerrak ematen, eta bueno, hori da nire bizitza.